Denboralea eta kasu Pedro ekaitzarengatik gurean ere bazterrak ongi narrosi ditu. Hilabete baten buruan herrietako hauteskundeak ospatuko dira Ipar Euskal Herrian aiziritzen. Hauzapez berria izanen dute Chantal Ergik ez baitu bere burua berriz aurkezten. Bere ala, arekin eginen dugu solas. Eta hilabete baten buruan ere justu korrika hasiko da atarratzen gogoan izan. Arratsaldeon, Ipar Euskal Herria gustukoa balima duzue, hau, zuen emanaldia da, hemen zubiak eraikitzen segitzen dugu, Antxe Hondarribia eta hemen Hendaia, Gipuzkoa, Talapurdi, ongi etorri deneri. Pedro denboraleak eragozpen txiki batzuk eragin ditu Baionan. Goizean goiz itsasgorarekin, Aturribaiak gainezka egin du Lesepskai inguruan, eta errepidea ere hartu du urak. Atalante zinemara ere sartu da pixka bat eta garbitze lanetan izan dira goizuntan. Haizea ere, azkar, zokoan 124 kilometro orduko ufadak neurtu dira goizaldeko 3:00, Biarritzen 103koak. Eta itsasoa ere zakar, uain handiekin, hondartzak itxita gaur kostaldean, eta trenak ere bertan behera geratu dira, eskualde osoko ia guztiak. Egun osoan zehar, egonen da, tren zerbitzua eten da. Martxoaren 15 eta 22ko hauteskundeen ondotik hautetsi berriak izanen ditugu Ipar Euskal Herrian, aspalditik ezagunak ditugun zonbait aurpegiatik ez dira gehiago lehen lerroan izanen, aurten beren burua ez dute aurkezten Martino Bizotak Baionan, Batxitxe Labordek Saran edo Jean-Marie Iputxak Ezpeletan. Paper frango. Aiziritzen ere hauzapez berria izanen dute. 3 agintaldiren ondotik, 2 hauzapez gisa, Chantal Ergik ez du bere burua aurkezten aldiuntan. Duela urte bat pasa egan nuen behaz utziko nuela, eta norbait interesatua zenetz, eta bai, kontseilari bat, 2008an sartu berria zena, berak egan zuen hartuko zuela gogotik behaz hauzapez postu hori. Beraz, pixka bat lan egin dugu elgarrekin, eta ekiparen erdia berriz abiatuko da beraikin. Eta uzten dituzten proiektuak, seorniz, bide honean direla eta berek segituko dituztela. Aixe uzten da edo simiko bat ala ere sentitzen da? Simikoa izanen da, hor egia da, enizala ono oartzen, baina seorniz apirilatik goiti senituko dutala aldaketa handia enebizian, baina hola da, mementoa delarik, hautatu dut, behaz onartzen dut eta asumitzen dut, eta beste bizi bat izanen da, bizia, simpleki. Beti oberena txikitzen dut gogoan, behaz bilana ona eranen dut. Hor, azken 12 urte horiek egia da, hala ere pisu izan direla, hauzapez batentzat beti gaitzeko lana da, eta eguneroko engeiamendua eta urte osokoa. Beraz, bai, aberatsa, pisua, baina bizik interesgarria, zer nahi ikasten dugu. Arlo hainitzetan, herrigintza, finantzak edo merkatu publikoetan. Eta lehen gauza, hala ere, ez dena antzi behar da, hala ere, herritaren ezagutza hor egiten dela biziki untsa eta herriaren ezagutza ere. Nik atxeman dut ala ere 12 urtez, hauzapezaren funtzioaren errespetua izan dela, emazte bat, ala gizon bat, pajian izanik ere. Beaz, ez dut olakorik esen ditu, gerota zailago da, jendia gerota, nola ezan, galde gehiago baitu, eta bakotsak bere buria lehenik ikusten du, eta antziz inguruan beren auzoak bizi direla, egia da, hori gerota komplikatuago dela. Chantal Ergi aiziritzeko hauzapeza 12 urtez, laster lekukoa pasako du.
Behar dituzu lehenik erritarrak eta jendeak maitatu, olako kargu baten hartzeko, eta bai zinez egun guziez badira gauza berriak. Gauza importantea da, ez sekulan guztia egun egiten alduzuna biharamunaren zat, biziki lan jerosa baita, bestenaz fite lanpetua zira. Beraz bai zinez biziki aberatsa da, eta ez dut dolorik egin hori eginik, eta esperantza dut ondokoek gauza, placer bera hartuko dutela erri hunen kudeatzen. Eta geroari buruz zer ote ondokoek zer egin beharko dute? Aholkoa nik erran ezake, behar dela hala ere untsa behatu, besteak behatu, talde lana untsa eraman, erabakiak ez baitira sekulan bakarrik hartzen, eta egia da, bere inguruan diren erakundeak untsa ezagutu, izan da behaz eskualirigunea, departamentua, eskualdea, estadoa, behaz horiek behar ditu lehenik untsa menperatu zoin diren loturak, elgarren artekoak. Hemengo zailtasunak behar ditu pasarazi behaz eskualirigunean edo beste erakundeetan. Behar da elgar ezagutza hori egin eta gai nagusiak besteekin batean eraman. Ez gira bakarrik bizi gure xokoan, behar dira etxe bizitzari buruz, hirigintzari buruz, badugu usai hartia dugu elgarrekin lanian egiteko, beharko dute hortan segitu. Talde lan hortan, hemen, herrian, elkargoan eta ondoko erakundeetan. Eta ala izan Chantal Ergime Aindarrak urteetan aiziritzen amikuzen erakutsi dituen ondoainekin. C'est notre compétition qui commence. Errugbian Gregori Pata ez da gehiago Abiron Baionet taldearen entrenatzailea, tirabiren ondorioak Filip Taieb ekiparen presidentearekin eta Laurent Travert trebatzailearekin, gainerat Abironek partidak galdu ditu segidan 6 aldiz bat bertzearen ondotik, zalean artean kezka ezin egona. Hilabete gaur korrika abiatzeko. Xiberutikan mendebaldera. Atarratzetik martxoaren 19an, hastapen eguna. Baionan amaitu zen 2024an antolakuntza erraldoia, oraingoan hastapena izanen da ere iparraldean. Jakin behar da, bigarren aldia atarratzetik partitzen dela eta normalki gure izpidetan, hori irizpidetan ez dugu hori onartzen. Baina Basaburutik atarratzetik ez bada partitzen, abiatzen, teknikoki ezin da pasarazi, beraz erabaki genuen 20 urte berantago abiaraztera atarratzetik, eta teknikoki bai, jendea izango da, egualean jaieguna dute, zubia eginen da, maskaradak ere bai momentuan izanen dira lagainen, beraz izaiten alda ere bai zubi eginen duten entzat pak oso bat eta senditzen dugu jendeak deitzen duela jakiteko nun lo egiten alduen Siberuan, hori da beste arazo bat ere bai, benen jende izanen da. Ilusioz gainezka antolatzaileak baita AEKako ikasleak ere izan ere, korrikan lortutako dirua AEKaren alde da, 2000 kilometro baino gehiago beraz euskararen alde. Batez ere, Ipar Euskal Herrian euskalgintzak sarritan salatu izan baitu prekarietate egoera. 24. kurrika antolatzen dugu helburu berdinekin, helbururekin, diru mailan ere bai, biztan dena euskara sustendakatzeko, baina nahikak behar ditu baliabideak bere klaseak segurtatzeko, hori ez duguna. Gero eta ikasle gehiago baritugu Ipar Euskal Herrian, eta esaten dudan bezala 2015-etik eperen aurrekonduak ez direlako emendatu, guk sortzen dugularik klase bat pobretzen gira, badugulako diru laguntza bat inungo rizpiderik gabe. Beraz bai, kurrika egiten dugu, besta eguna izanen da tarratzen, baina aldarrikapen eguna ere. Euskara gara lelopean atzera kontua hasi da. Ezin ziren falta,
Mezudun t-shirtoiek. Adrienne Bergson Johnsonek masterclass gehiago eskainiko du ondoko egunetan, euskarazko antzerki biziki umoretsua, Mariz Urruti martxuetako aktorearen eskutik, ez utxegin, larun bat arratsean Donapaleun, igande arratsaldean Azkainen, eta gero otsailaren 26an Bilbon, zazpikatu Gaztetxean, eta 27an Itsasun Sanokigelan. Adrienne Bergson Johnsonekin gure gaurko agurra izan ontsa, eta biar arte.